Nik gimnasia errimika Eibarren etxeot eta Espainiako mailan konpetitzeot, baina ondala 2 urte bai Euskadiko mailan konpetidune ban. Umetan hasi nintzen eskuz jokatzen, etxien be saletasun euen, haitxe ibiltze zan eskuz, da neu be hasi nintzen pixkan neure konture, eta gero herriko pelota taldien ibili nintzen, baina dana mutilekin. 11 urte neukezenin, eskola kirola, ez totzen eskaintzen neskei, ontxe daukezan aukerak, eta oso gatxasan kirol bat eitxie. Adibidez, futbolin eta bada aukeri hemen, ze kirol asko da markinenei aldizenak. Atletismo ez da horretako bat. Ni hasi nintzen 8 urteaz, baina egon nintzen urte bete urte bi, baina lagai bidar zen eban, talderik ezaguelako. 11 urtekin hasi nintzen zestaz jokatzen, nebie frontoien ikusi eta neupe jokatu nahi nebala esan otzen gurasoi da holan hasi neban ibilbidea. Momentu horretan neska bakarra nintzen eta modu natural baten mutiekin jokatzen egan. Errepideko bizikletan hasi nintzen, nebak karrerak ikustako nintzenean, eta lau nebarrebaga eta 3 izenga ziklistak. Futbolarekin lotuta dago nire bizitza betidanik. Beti gustatu izan zaite futbola. Saltzen baten etxin ezin nintzen egon geldi. Beti zozen esaten, apunta oso zer, ezin egon geldi, beti saltuka eta paletin. Saltzenin atletismoan amaitxune ban. Zaztien, hankaluzik eta aukezoz, holan alduzen korrikan, besti baino beto, probetako punta honi izan atletismoan. 14 urtetik ibilina futbolin, hasieran Artibaiko futbol talde nabilen, nahiz federau ez izen eskola kirola zen. Hasieran ez zegoen nesken talderik, bakarrik mutil talderik zegoen. Handik urte batzuta agertu neska batzuk hasi ziren futbola jokatzen eta sartu ziren Artibai kluben barrun, talde modun. Kirola itxen txikitxentek hasi nintzen, beti mendixen, baletin da holan. Eta 11 urtaz, amak markineko atletismo taldin apuntan ninen, nik enoan jo nahi. Baina egun baten ikusta jo nintzen, da piloa guztu baten da antzegitzot. Entrenatzeko aukerarik ez daukagu, baina higien 3-4 karrera suertatzen didez eta mentzat daukagun aukeretatik nahiko ondo gabiz asfaltuen. Jende asko pentsatzen du oso kirol gogorra dela, mendilan korrika ibiltzea, baina egin jazan bakoitza bere neurrian iteko moduko gauza bada, eta emakumeak uste baino gogorragoa geha, gainea. Nik normalin 200-400 metro baiak egitxoitzuaz, da beti izatoztie, proba gogorrenak aukeratu itxoazela, baina nik pentsa dut divertidoenak dizela horrek. Justo ordu sasoien, neskak batzen hasi zin, neska taldetxo bat sortzen hasi zan, futbola praktiketa, eta nitzako aukera paregabia izen zan kirol munduen sartzeko. Eta hor heldu zan edade bat, ja ezin ebana euren kontra lehiatu, gaztetxu hauekin ibili nintzen urte batzutan, baina ja horrepe hasi zienien, ja inger gehiago eukiben, da orduen nire arazu esan, eneukela ingerrik mutilen kontra itxeko, ez? Deporte gogorra dela, eta asko esan da ez dela nesken deporti, astun deporti edo mutilan deporti dela. Baina azken baten ondo inezkero eta zaindu ezkero, bai neska batek, bai mutil batek tranquilamente inaldau. Asko kezaren dabe gatsa dela gure adin atletismo eitxi, ze asko ekezi berzeren da deberik eta. Baina gauzak antolatu ezkero, alizeten da den, ez da engatxa. Niri guzti date da lortzot eitxia. Ez da laguntza askorik, bakotxan poltsikotik sortzen den kirol bat dela. Eta horregaitxik, geroz eta zailtasun askoz gehiago dauz, baina balorazioak gitxi mote jakon kirola be badala. Eta peloti beste abiadura baten etortezan, da orduen, itxi egin eban, erdi derrigortute, 16 bat urtegaz edo, jarraitzen eban batzutan entrenamentuetara juten, baina partidoi jokatzen eta ez. Futbolin jarraitzu nahi izan genuen neskak, ez genuen nuke aukeri markinen segitzeko. Da orduan jun biharrez eginen kanpoko herri batzuta. Azkenin gatsa da, ordu asko di eta sakrifizio handixe da, baina ez da bakarrik gorputzen lantzen, buru bai lantzen dau eta pertsona modun asko asti etxetzu. Niretzako oso esperientzia aberazgarrixe izen zen, gehien bat, bizitzarako oso garrantzitsuek dizen gaitxasun pilo bat landutxua zelako. Horitariko batzuk di talde lana,
kohesioa, lidergoa eta batez be konpromisoa. Indarra, autoestima bebai, gero ikusiotena da bebai, kirolarluen bakarrik ez dela gatzen, ez? Hori dana pasatzen dela bebai arro pertsonalera, ez? Eta niri asko lagundu ostez, egun hori lagume txiki daukaz, banandu behin nintzen, orduan momentu gogorroietan, nik kirolan hartuoten indarra, ikusioten dauketan ahalmena, asko lagundu osten nire bizitza pertsonalien bebai gauzak aurrera atatzeko eta nigan konfizantza eukitzeko bebai. Traba horrek kendu behar dugu zela, bai ezitzeko eran eta bai gure burutik, dano garela kapasak egiteko gauza asko, eta kirola edozein kirol edozein momentutan. Eta nimeta zaituet eitera, zuek hobeto sentidu, sozialki, bai fizikoki eta bai mentalki. Askotan gutzako enpori asko kostetako hartzi batez sarinen, kulpable sentitzeza, segaitxik inbiotau da sumikin egon, baina merezi da bela, ondo torten dela, pixkat buru despejetako, beste humore bat etxera hueltatzeko, laneko arasupe azteko. Osasuntzue da, familixan hilike, bakarka, binaka, familia esan duten modun, umikin, eta egokitzen jun, edadera, ez da bardin umetaz eitzen dozun zeharkaldixek, edo umikin eitzen dozunien, edo neure modun, abelaunek azten dizenin pixkate izorratzen, adaptetan juti, eta mendixen nitzako isi duke beste kirolen aldin, edo no zein zinke, edo nun. Le ha dado la oportunidad de conocer gente y de viajar mucho. Conocer otros sitios también. Gustatzen jate deportietxe, piztinie, gozitan, da gero, arratzaldien pedalak. Da haintxe, ondo pasetau, Tranquil, egin neban kursilue, da osto, nahi bada gora begire edo bera edo danetare. Egunero jute gara piztinara, gruputxo bat, goxien, eta posposik, dana garbixe, dana ondo, gentibe bai da. Azkenin pioa gauza portutatuz, desahogetako modua da edo tranquiltzeko jente barrixe zautzuzu bestelan ezen duen ezautuko inoz bez, gero taldin egoten dan giru bebai. Da gero azkenin konstanti izaten erakustetzu ez, zoze lortu nahi bazu, eminen bizule bai edo bai. Gustauko aten emakumi be parte hartzik kirolin, zen ipentzetot zeure problemak eta alde bat egitxitxe, bakarrik horretan konzentretako balixo da bela, da orduan zeure autoestimi behobetu itxen dela, así que animau danok. Nik uste dut hemen, margina mailan infrastruktur hori oso ondo dau, baina nahi nuk, balorazio modure, taldietan emakumin parte hartze gehiago. Por ejemplo, juntetan eta horretan beste ikuspuntu bat ikusteko. Eta nik uste dut garrantzitsua dela neskak ere animatzea futbolean edo edozein kiroletan aritzea eta euren parte hartzea. Neska gehiago apuntu biko zen futbola, kirola gehiago bultzatu biko zen emakumiena. Inkluso entrenatzaile izeten amaitxuot eta mutilen talde baten hemen barriro markinen, azkenin geuk geure hartien alkar lagundu bigazelako eta neskak ikusiko zelan ondino honek luzarorako daukela aldaketa handi bat, desarroiluen eta profesionalizetera amaitxuko gu eta ez bakarrik futbol jokalari modun, baitxe entrenatzaile moduen. Nik animatzen dituaz, herriko neskazein emakume danak, frontora urratu eta badabe probeta. Nahi da benak aukeri dauke beko bentan zein herriko frontoi eme bai, etorri probatu eta gustora badabiz, bintzete jarraitzeko. Etorkizunera begire, gustauko aten, olimpiadetan parte hartzi, asko eskatzi da, bakit, baina ni pentsetot alegin epinitxe, ez dara imposibli bez. Eta ez da askoik zapatile batzuk eta aldapa gora trote pixkatiten hastia. Orduan ni presna taldetxo bat osatzeko herriko jendeekin animatzen zaitu edanok mendiko esperientzia konpartitzea elkarrekin. Eta ni pentseto gainera batzuetan igual mina menero bestin eta jutezaz araxe eta kendu bebai, minik eta gauzak. Osea, ni pentsetot oso importanti dela.